Hemen ez dago. Hemen ere ez dago. Eguzkia jotzen ez duen lekuren baten egongo da seguru gordeleku ospelen baten batzutan hori egiten du. Han egongo da agian. Bai, han. Han ere ez dago. Araño joan eta han ere ez dago. Beraz, orain, hemen ere ez dago. Ba orain, izan behar du Allende orain. Orain. Pare bat egunez etxetik desagertutako katua janari ontzira bezala joan natzaio Allenderi. Ez baita gutxiagorako, ikusi dudanean, ez da gutxiagorako eta berak ere ulertu beharko du, seguru nago ulertuko duela. Baduelako horretarako beste sosegu, hain zuzen ere, niri momentu honetan falta zaidan sosegu hori zerbait pentsatzera naramana, alegia orain arte sosegatu ibili otena izen, baretu egin izen, jaitsi egin ote dudan erritmoa, eta horrekin batera jaitsi espektatibak. Okene Abregok bizibaero kantuan esaten duen bezala, azken aldian ez baitut esaten ezeri buruzko ez hitzik, ez txintik, eta ematen baitu ez diodala ezeri garrantziarik ematen, ez naizela ezerekin harritzen, inguratzen nauen guztiaren ondoan noala aurrera egunerokoan, baina horixe besterik ez dudala egiten, aurrera egin, geldo, soseguz, poliki, ez palego bezala bere aldera tira egiten didan eztanda distiratsurik, ez panu jasoko bezala bristadarik inondik, ez palitz existituko bezala pausoa azkartzeko edo bapatean norabidez aldatzeko moduko istripu beharrezkorik, ez palu bezala denok ibilian goazen bide eder honek, ezerk ez palu bezala bidea egingo. When I said it out loud, it wasn't as strong as it was in my head. I tried not to think about it, so it came back louder. I think it's been about a year since I became a snob. Decided not to play along, so it grew bigger. Me and my head have become very, very, very close. We decided not to tell you about it. We're just gonna play it safe, do what we know, play it cool, lay low, not tell you about it. And here I am playing by myself, me and my superiority complex. And here I am playing by myself, me and my inferiority contest. I'm not winning, but I'm having a very good time. You can call me, you can call me, you can call me the good time girl. When I said it out loud, it didn't sound as good. I couldn't be as proud of my original thought. I'm not trying to whisper what should be bought, but I can't imagine being out of control. I knocked off the top, my head and I, when I'm all alone, but we're in my prime, don't want the throne. What I'm doing just fine, just so long as I'm having a real good time. Hori dena esan diot Allenderi ia arnasarik hartu gabe, eta bai, badu sosegua ni entzuteko, batzuetan ematen du nire aurretik doala. Bazekiela aurrez nola joango nintzen berarengana. Eta une honetan badaki, era berean, oraindik ez dudala bukatu, oraindik segi egingo dudala. Eta alaxe egin dut, segi, eta esan diot, orain ulertzen dudala ederki,
Inoren eroniren fregoli diskoan, bizibaero kantuan, Okene Abregok zergatik esaten duen ez hitzik, ez txintik esan gabe pasa duela bizitza osoa, eta triste, zurbil eta zesuma, eta bi lagun ikusi dituenean elkarrekin kalean behera, garai batean bezala, garai batean urpekarien modura biziegarri zibiltzen zirenean bezala, bi lagun, bai, bizibaero bezala kalean behera, dena nahiko balute bezala, zu hartzera joango balira bezala, zerua lertzera joango balira bezala, eta izarretan armi-armak sortzera joango balira bezala. Bi lagun, kalean behera elkarrekin ikusi dituenean, nola jarraitu dien atzetik. Nola joan den dena nahi duten hoien atzetik. Nola ausartu den joaten, nola eman dion bizitzari abiadura apur bat. Ziba sokarekin biraka ipintzen duenean bezala, nola astindu duen bere burua kolpetik. Eta esan diot Allenderi nik ere gustura hartuko nukeela halako zerbait. Pozik utziko niokeela norbaiti besaburuetatik heldu eta astinduna zan, behar dudala nire buruari urgentzia aplikatzea. Izan ere jarraitu dut, Allende bekain bat bera
ere mugitu gabe aurrean begira dudala pentsakor, jarraitu dut diot esanez, 2 lagun kalean behera, 2 zibaero bezala jaisten ikustearen hori, hau da, irudi hori, jakeruaken testu batetik hartu zutela, esan zutela, inoren eronitarrek. Eta testu hori eta oroar errepidean liburu osoa izan daitekeela, 2 zibaero kantua bera bezala, orain ni honela egoteko arrazoi. Eta nola nagoen jakin nahi duenak, jakin dezala, gauzak egiteko gogoarekin nagoela, badudala bulkada bat, eta ez dudala gogorik kasurik egiteko axola zaizkidan pertsona bakarrak grinatsuak direla, eta beraien atzetik noala, eta lasaitzeko, hartzeko hastia, hartzeko niretzako denbora, edo tarte batzu ez nire buruari usteko aspertzen esaten didan jende horri, iruditzen zaidalako esaldi paralizatzaileak izan daitezkeela, eta denok behar dugula laguntza, bai, noski, baina laguntza hori izan daitekeela, patxada eman beharrean, gure joanari abiadura apur bat emango diona, hori ona dela, horrek mesede egin dezakela. Eta alaxe egin ziola errepidean nobelako narratzaileari, Sal Paradise gazteari, Dean Moriartyk Karl Marx ezagutu zuen uneak, errepidean behera 2 zibaero bezala dantzan ikusi zituenean beraien atzetik joatea ezin izan zuelako saiestu. Sutan dauden suzirien atzetik joatea bezala izan baitzen, armi-armen itxuran, zeruan, eztanda egin arte, eta esaten diot Allenderi, nik ere behar dudala orain horrelako zerbait, horrelako norbait. Dean Moriartyk Karl Marx ezagutu zuenekoa, Jack Kerouac. Zerbait ikaragarria gertatu zen Deanek Karl Marx ezagutu zuenean. Biek adimen zorrotzekoak izaki, da ulertu zuten elkar. 2 begi zoli, 2 begi zoliri so. Adimen distiratsuko preso oi mistikoa, eta adimen iluneko preso oi goibel poetikoa, Karl Marx. Handik aurrera, gutxitan ikusi nuen Dean, gutxitan bai horratik. Haien indarrek talka egin zuten aurrez aurre, eta ni papau utxan nintzen haien aldean, ezin nien segitu. Orduantxe hasi zen guztia eramango zuen eromenezko zurrunbiloa, zeinak nire adiskide guztiak eta nire ahaide apurrak nahasiko baitzituen, hauts laino handi batean, Amerikako gauaren gainean. Karlok, Old Bull Leeren, Elmer Hasselen eta Janeen berri eman zion Dini. Lee Texasen zegoen, belarra azten. Hassel, Riker Islanden, Jane Times Squareen alderrai zebilen, benzedrinazko aluzinazio betean, alabatxoa besoetan hartuta, Belebun amaitun zuen arte. Eta Dinek mendebaldeko jende arrotza ipatu zion, ala nola Tommy Snark, bilarretako marrazo oino okerra, jokozalea eta maritxu maitagarria. Aipatu zizkion Roy Johnson, Ed Dankel, txikitako lagunak, kaleko lagunak, ezin konta ahala neska lagun. Orgiak, argazki pornografikoak, eroiak, abenturak eta kalenturak. Kalean behera abiatu ziren, bizkor, hasierako manera hartan bereganatuz dena, manera hura askoz goibelagoa, sentikorra eta margula izan aurretik. Baina orduan kalean barrena zijoazen dantzan, 2 zibaero bezala. Eta ni haien atzetik joaten nintzen, dandarrez, jende interesgarriarekin jokatu ohi nuenean bezala. Zeren axola zaizkidan pertsona bakarrak grinatsuak dira. Bizitzarako grina, hizketarako grina, salbatuak izateko grina dutenak, dena aldi berean irrikatzen dutenak. Sekula arrausi egin ez edo klixerik erabiltzen ez dutenak, eta horren ordez sutan daudenak suziri beilegi miresgarriak bezala, armi-armen tankera hartzen baitute izartegian eztanda egitean. Erdiko zapart urdinxka hori ikusten duzu, eta denak hasten dira, ara. Eta abaila hartuta nagoenez ezin dut geratu.
Eta hori badaki Allendek orain badudalako indar bat atzetik bultzaka edo aurretik tiraka, badudalako nor jarraitu edo badudalako ideia bat, asmo bat, zerbait jarraitzeko, geratzeko, arnasa hartzeko, erlaxatzeko, aurre egiteko nire ingurura begiratzeko suabe esaten didan diskurso usain eskaseko horri. Eta beldurraren antzeko zerbait ematen du, autoan gomendatutakoa baino abiadura handiagoa hartzen duzunean bezala, edo gauaren erdian etxera bidean autoaren argiak segundu erdi batez itzaltzen dituzunean bezala. Baina beldurre ederra da hori, pentsatzen dut eta hala esaten diot Allenderi. Eta gogoratzen dudala jakeruak idazle bat zela jakin baino lehenago uste nuela beste norbait zela. Beste norbait. Beti mugan izeneko talde baten estribilo batean agertzen zena, tabernetako komunak leku abegikortzat genituen garai ura gogorazten duena, bide batez. Asetzea oso zaila zen garai ura. Azkarrago bizi ginen sasoi bat. Azkarrago bizitzeko gogoa geneukana. Kalean beraz zibak bezala biraka jaisten ziren hoiek gu ginela uste izaterainoko azkar bizi ginen garaia. Asetzea zaila zen garaia, eta asetzea zaila izateak zoriontsu egiten gintuen garaia. Allende. Filosofi aldaketak tabernetako komunetan galdutako zenak bila, ni ez banaiz nizu nortzera kozenago eta zuhor ez gera inoiz azetuko sexuotak eta eriotak kakartzate beti honuta ez gera inoiz azetuko jakeruak note badu ez gera inoiz azetuko jakeruak note badu. Ieskorrak geralako hemen diraugu orain dio marra zuri bat aulezia beste mundu baten gabezian ez gera inoiz azetuko jakeruak note badu ez gera inoiz azetuko jakeruak note badu. Filosofi aldaketak liburu baten begietan aulezia alakemena zerote da eromena ez gera inoiz azetuko jakeruak note dago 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 ez gera inoiz azetuko jakeruak note dago. Arnasa hartu dudan uneaz baliatu da Allende, eta hizketan hasi da. Ez diot aitortuko, baina eskertu egin dut, eta berriz ere arnasa hartzeko tarte hartu dut. Gorputzak berak aurrera narama oraindik, hotzikara gozo batek mugitzen nau. Ezin dut neurez geratu. Banoa, banoa eta banoa. Eta esan dit, ni ere egon naiz, zu orain zaude moduan, ez dizut ukatuko.
Harrapatu izan nau laino moduko horrek. Abiadurak erakarri izan nau, bere barruan hartu. Urgentziaz jokatzeko premia sentitu. Dena, unean bertan nahi izan. Eta jarraitu du eutxiozu horri apur batean. Benetan ez da bizi dezakezun egoerarik okerrena. Nekatu egingo zaitu, jota utziko zaitu ondorenean, baina irauten duen bitartean, segi. Baliatu, erabili, jarraitu, kalean behera. Eta ni nire joanaldi honetan zain nago, zain. Kontrapuntua noiz jarriko didan, aurka noiz egingo didan. Bai baitakit etorriko dela, horixe baita Allende, ezer bada. Eta iritsi da. Hasi da. Esan dit ulertuko duzu. Ordea, zu ez garen besteok ez joatea martxa berean. Zeruan armi-armak marrazten ibiltzeko gogorik ez izatea. Zuzirietatik ies egitea. Eta kontuz, horrek ez du esan nahi, ni behintzat geldi nagoenik. Bulkadarik ez dudanik. Bada zerbait mugitzen nauena. Baina oso bestelakoa da. Lasai ulertuko duzu. Juan Gelmanen poema ezagun bat, Bego Montoriok itzulia irakurriko dizut, eta horrek lagunduko dizu. Gabiltzan joko hau. Gabiltzan joko hau. Juan Gelman. Aukeran emango balidate. Aukeratuko nuke, oso gaixo gaudela jakitearen osasun hau. Hain zorigaiztoko izatearen poz hau. Aukeran emango balidate, aukeratuko nuke. Errugabea ez izatearen errugabetasun hau. Lizuna izateagatik dudan araztasun hau. Aukeran emango balidate, aukerakotuko nuke, gorrotatzeko darabildan maitasun hau. Ogi etxiak jaten dituen esperantza hau. Hemen gertatzen da, jaun Andreok, heriotza dudala jokoan. Gero eta lasaiago ari naiz Allenderi entzuten. Adinago. Nolabaiteko plazer eskutu bat dut behingoz ez delako nik diodanaren aurkaari. Esan dudanari beste leku batetik begiratzen ari da. Ezin ordainduzkoa da egoera hau. Badakize ari zaren pentsatzen, esan dit. Eta hala da, ez dizut kontra egin. Nik ere bizi izan dut zuk orain bizi duzuna, lehen ere esan dizut. Baina orain beste leku batean nago. Juan Gelmanek esaten duen hori iruditzen zait orain garrantzitsua. Zeren eta hemen eta orain, badakigu zer dugun jokoan eta zein den azpi-azpitik, sakon-sakonetik mugiarazten gaituena. Eta horrek egiten du ezinbesteko aurrera egitea.
Sentitzen dut transcendental jartzea, baina horixe da kontua. Bide honek bukaera bat izango du, eta horrek behartzen gaitu mugitzera. Ziba eroen bila aritu beharrik ez daukat. Kalean behera dantzan jaitsi beharrik ez daukat. Bareago ikusten ditut gauzak, ezinbesteko den horrek mugitzen hau. Tira, kontra egin gabe, kontra egiteko modu dotorea, aitortu behar zaio Allenderi, badeki zertan ari den. Eta jarraitu du, Leire Bilbaok kontatzen duen hori bezala, Gereziondoak loretan izeneko poeman. Maioien arte kantatzen duen horretan, bere aur negarra isilarazteko bueltatu nahi duela herrira, dio narratzaileak. Arnasa ez duela jada garai batean utzi zuen lekuan aurkitzen. Niretzat dena amaitu horretik, ekiteko dei bat da testu hori. Geldi ez geratzekoa. Ezinbestekoaren aurrean martxan jartzekoa. Bere haur negara isilarazteko itzuli nahi duela herrira esan dit. Maiatzak ertzazo aurretik Gereziondoak loretan ikusteko. Denborarekin kaleak eta iritziak okertzen joan zaizkiola esan dit. Arnasa ez duela jada utzi zuen lekuan aurkitzen. Arnasa ez duela jada utzi zuen lekuan aurkitzen. Bakardadean neguko kaletan beukilodi batekin ibiltzea dela esan dit. Badiela atea zabalzia inoiz ezer sartzen ez dien etxeak. Badiela atea zabalzia inoiz ezer sartzen ez dien etxeak. Kanpoko hotza ez bada
Hilberia bezala prestatzen dela gauero. Lotxa emaiten diola hogean biluzik hiltziak. Emaiten diola lotxa esan dit. Maiatzak ertza jodu, eguzkiak beotu harriak sartu ditu boltsikoa. Bere haunegara isilarazteko, itzuli nahi duela herira esan dit. Bere haunegara isilarazteko, itzuli nahi duela herira esan dit. Eta orain zer? Zer egin? Mugitzea da gakoa, demagun. Norbere buruari abiadura emanez, kalean bera, suzirien atzetik, edo ezinbestekoa den hori onartuz eta ondorioz ekintzara pasaz. Baina mugitzea da gakoa, mugitzea. Maria Osez gonbidatzea ere zerbait egitea da, mugitzea. Eta berari galdera bat egitea ere, ekiteko modu bat da. Maria, zerk mugitzen zaituzu, orain eta hemen. Manes eta Allende eta Manes, kaixo, eta eskerrik asko zuen mundutxora gonbidatzeagatik. Mugitzea da gakoa bai, mugitzea, hanka bat bestearen atzean jarriz, iniziatibaz, norabidea erabakiz, edo mugitzea aldapan bera doan ziba bat bezala, inertziak bultzatuta, batzuetan dantzan eta beste batzuetan abiadurak itota, baina mugitzea. Ni bigarren talde horretan nabil azkenaldian, urgentziak mugituta, presak, inertziak. Aireportuetako zinta horietan bezala. Ni geldi, baina oinen azpiko lurra mugimenduan, denborak aurrera jarraitzen duela eta nik ere aurrera berarekin, ezinbestean. Horregatik egin dit oihartzun buruan, bizi baero kantuaren letrak, ezagutzen enuenak bide batez. Eta mugitu nau barrutik eta pentsatu dut nik ere ez dudala azkenaldian esan gauza handirik. Ez diodala eman garrantziarik ezeri urgentziazkoa izan arte, gainean izan dudan arte, eta orduan ez dudala gozatu, gainetik kendu dudala eta listo. Eta batez ere,
Enaizela harritu, aspaldi. Enaizelako geratu begiratzera gauzei arretaz, ez diedalako entzun ingurukoei arretaz. Bizi izan dudalako dena aireportuko zinta horietan bezala. Behin ikusteko denbora nahikoarekin, baina gelditzeko eta ondo begiratzeko paradarik gabe. Bakerik gabeko jendea ginela irakurri nion berrian Danele Sarriugarteri duela ez asko. Almadi argitaletxeko liburu bati erreferentzia eginez. Bake gutxi, sumatzen diot nik ere nire buruari azken aldian. Bake gutxi, kale gutxi eta bale gehitxo. Baserrira, igo nintzen atzo, zurrumilloaren erdian geratu eta bikotekidearen urteguna ospatzeko. Han zeuden bere gurasoak, bajan bat eta jubilatuta bestea. Amak ogi egin berria jarri zigun mai gainean. Nabaritzen omen du bere aldartea ogiaren testuran. Zenbat eta lasaiago egon bat, orduan eta samurrago irteten omen da ogia. Ezin samurrago zegoen, epel, kurruskari kanpotik eta bigun barrutik. Oraindik kea arnasten zuela. Aitak kamera atera zuen orduan, aurreko egunetan atera zituen argazkiak erakusteko. Bezperan ordu bete, egon omen zen zelaian etzanda. Kamera eskuan, barraskilo baten aurrean, adarrak noiz aterako. Lortu zuen argazkia. Parez pare barraskiloa adarrak tente, tanta txikiz jositako belar erraldoien artean posatzen, ariko balitz bezala. Halaxe deskribatuko nuke bakedun jendea. Nik ere horixe erabaki dut, datozen hilabeteetarako. Eguzkia eta erritmo atseginagoak etorriko direlako esperoan. Mugitzea, baina mugitzea kontzienteki. Ez mugitzea zinta mekanikoaren erritmoan, baizik eta ogiaren erritmoan. Motel behar denean motel, indarrez behar denean indarrez. Irekitan behar denean irekitan, xamur behar denean xamur. Itxarotea, gorputzak eskatzen didan beste, barraskiloak adarrak atera ditzan. Eta ez baditu ateratzen onartzea ez dudala argazkia lortuko eta listo. Eta ez zoratzea munduko barraskilo argazki onenaren bila. Mugitzea baketsu, eztanda distiratsuei erne, harritzeko prest. Pausoa azkartzeko edo norabidea aldatzeko seinalei adi. Mugitzea baketsu eta mugitzea kontziente. Mugitzea da gakoa. Eskerrik asko, Maria. Norbere buruari galderak egitea ere, mugitzea da. Uda ona izan denok, kurni barnetekin, edo gabe.